Lightwork 6 tresnan ez dugu beti fitxa berriak sortu behar. Hor bertan baditugu fitxa pilo bat eta erabili ahal ditugu hor daudenak. Euskarazko fitxak topatzeko, hemen goian euskarazko edozein hitza jarrita agertuko dira, hitz horrekin dauden lotuta, baina nahi badugu bilaketa aurreratu bat egin, hemen sartuko ginateke fitxes interaktibaz, eta ezkerraldean topatu behar dugu euskarazko hizkuntza. Hemen. Euskeran klik eginez, zabatuko dira beste azpikarpeta batzuk. Eta hemen, nahi dugun ikasgaia edo gaia aukeratuko dugu. Adibidez, natura zientziak. Klik egiten dugunean, hemen daude hainbat fitxa. Bat erabiltzeko, klik egin dugu hemen, eta nire ikaslei bidaltzeko egin behar dudan gauza bakarra da, hemen dagoen linka kopiatu eta adibidez posta elektronikoz nire ikaslei bidali. Beste aukera bat, Classroomen bidaltzea izango da, baina hori beste bideo batean azalduko dugu.